Kaixo, Aitor eta Aitor gara. Teknikan gaude eta bilakatu zure etxea smartphone batean ikastaroa aurkeztera gatoz. Ikastaro honetan honako elementuekin lan egingo dugu. Raspberry Pi, nodo inalambrikoa eta Open Hub. Ikastaroan taldekako lana eta ondo pasatzea garrantzitsuak izango dira. Edukiak honako hauek dira. Ikastaro amaitzean gaitasun hauek lortuko dituzue. Linuxen bash aginduak erabiliko ditugu Raspbianen mugitzeko eta oinarrizko operazioak egiteko. Raspberry Pira sartzeko gai izango zarete bai era lokal batean, monitorea eta teklatuarekin, baita beste ordenagailu batekin SSH bitartez. Protokolo inalambrikoen inguruan, protokolo garrantzitsuenen ezaugarriak ikusiko dituzue eta beraien arteko desberdintasunak. Ondoren, Z-Wave protokoloan oinarrituko gara eta sentsore eta eragingailuak erabiliz, sare txiki bat sortzen eta mantentzen ikasiko duzue. Atal honekin amaitzeko, sentsoreak etxean non kokatu behar diren ikasiko duzue etxeko parametroak neurtu ahal izateko. Open Hub-en ikuspuntutik, programa Raspberry Pi batean nola instalatu eta konfiguratzen den ikasiko duzue. MySQL datu basea nola instalatu eta konfiguratzen den ikusiko dugu ere. Open Hub-ek dituen binding desberdinak aztertuko ditugu, sistemak teknologia desberdinekin lan egin dezan. Sentsoreak eta eragingailuak Open Hub-en konfiguratuko ditugu eta gailua kontrolatu ahal izateko erabiltzailearen interfazeak diseinatuko dituzue. Azkenik, sistema osoa mugikor batekin kontrolatzeko gai izango zarete. Gaitasun teknikoa hauetaz gain, taldean lan egiten ikasiko duzue eta Flipped Classroom izeneko metodologia erabiliko dugu zeharkako kompetentzia gisa. Ikastaroa oso divertigarria izango da eta parte araziko zaituzte. Anima zaitezte!